kontua, honetan Espainiako estatuan aurkitu dezakegun adibideetako bat baino ez dela ez da, eta alderdi popularrak badirudi behintzat oso barneratuta daukala eta konfiantza erabateko jarrita kalte handiegirik ere ez diola egingo. Baina nik uste dut Euskal Herritik haratago Espainiar estatuan nolabait ere egon direla gobernu esperientzia PP eta Voxen artean. Ez dugu aztu behar, bai Andaluzian, bai Madrilen, bai Gaztela Leonen badirela bako gobernuak, ez? Afera da, hemen ezkerrak askotan, eta Euskal Herritik begiratuta oso nabarmen ikusten dunik, eskuin muturraren markoak erosi egiten dituela, ez? Eta zuk hori erosi egiten balin baduzu, azkenean indartu egiten duzun fenomeno bat da, ez? Nik Euskal Herrira etorrita eta entzuten nuenean, Abascal, entzuten nuenean, presidenta berri honek esandako gauzak, nolabait ere ekarri nahiko nuke ura gurera, ez? Eta hauekin aliantza bat egiten ari dira batzuk hemen, guk entzeko instituzio batzuetatik. Hauekin, hauekin. Eta ni badakik akso esateuta, bai, Vox eta PP ez dira berdina. Bueno, marko berdina mobitzen dira, ez? Eta uste dut horrek ez dut egiten hau nolabait ere irakurketa termino partidistetan sigla bat defendatzeko, bezik eta balore demokratikoak eta giza eskubideak defendatzeko. Oda, hauekin Euskal Herriak zer irabazteto dauka, eta Euskaldunok, emakumeak, langileok, zer irabazteko daukagu hauekin. Nik uste dut hori dela egin beharreko irakurketa. Eta hor, bat nator baita ere, ezkerrak nolabait ere, bere autokritika mailak eduki behar ditula, zen eta ez da gauza bat bakarrik Espainiar estatuan gertatzen dena, bezik eta Europa osoan gertatzen ari den fenomeno bada, eta uste dut ezkerrak behar duela nolabait ere bere posizioa indartu eta bere marko propioak indartu. Baina egia da beste eszenatoki batean gaudela baita ere, ez da? Egia da bidegatzu bagera euskala, Andaluzien eta Madrilen esate baterako, baina Alderdi Popularreko zuzendaritza zentrala Madrildik ezkenuen ikusi horren prestatuta edo eremua prestatzen hauteskunde orokorrei begira gobernu bat elkarrekin osatu alizateko. Geik eta horri pendiente daudelako? Bai, besterik oso zaila izango zen PPek emaitza oso onak ateratzea eta bakarri gobernatzeko nolabaiteko gehiengo bat osatzea, hori zinezkoa da. Naiz eta segurazki hori da, beraiek asmoetan dagoen gauza bat. Orduan, prestatzen ari direna da PP eta Voxen arteko gobernu bat, eta horrek, nik uste dut Euskal Herrian, eraman behar gaituela, reflexio bat egitera, nunbait horrek zer ekarri dezaken herri honi, ez? Eta ez daka ezer honik ekartzeko herri honi alako gobernu formula batek, ez? Baina, bueno, ikusteko dago, zer gertatuko den uztailan 23an, ez da datariko berena, ez dira hauteskunderiko berenak, baina nik uste dut frogatu izan du den azken 4 urte hauetan da, posible direla beste politika batzuk egitea, eta beste politika aurrerakoiagoak egitea, eta politika bestera batetara egitea. Eta uste dut hor guk gure ekarpena egin dugula, baina nik uste dut ezin dugula gure burua nolabait ere engainatu. Hemen guk urteetan ari gera esaten, badagola erregimenaren krisi bat, 78ko krisi bat dagoela. Eta horretarako, bueno, elite ekonomiko eta beste elite mota batzuk estaduan prestatzen ari direna da operazio bat erregimen hori salbatzeko. Eta horretarako PP Vox formula da formula autoritarioa. Badira modu ezberdinak erregimen horri aurre egiteko, krisi horri aurre egiteko. Batzuk dira, bueno, izan daitezke bigunagoak eta hau da formula gogorrena, ez, autoritarioena. Uste dutelako, erregimen hori defendatzeko bakarrik autoritarismotik egin daitekelaz, eta nik uste dut hori kezkaiturri badela eta izan beharko lirakela Euskaldunontzat, ez? Ez dira hauteskunde denenak, baina baliogarriak bai, zuke horren bestetan izan dago ziklo aldaketa hori berresteko? Nik uste dut, ziklo aldaketari buruz hitz egiten dudanean, ez du bakarrik hitz egiten termino elektoraletan. Nik uste dut, eta agian hori izan daiteke isla bat. Baina horren atzeti zer dago, nire ustez. Horren atzeti dago, guk askotan aipatu izan dugun gauza bat, gure ustez, apaltasun guztiarekin esaten dut, gure ustez. Eta da, Euskal Herrian, Euskal Herrian kasu honetan, egiten diren politika publikoak eta jendeak nahiko lituzkenen arteko oso nolabaiteko zatio alde gero eta handiagoa dago. Guk beti esan dugu, uste dugula, Euskal Herria soberanistagoa dela, ezkertiarragagoa gera dela, feministagoa dela, euskaldunagoa dela,
egiten diren politika baino. Badagolako nolabaiteko aliantza, gure ustez bizikleta estatikoaren aliantza bat, ez duena permititzen politika publikoak eta jendarteak defenditzen dituen balore eta printzipioen arteko konexio bat egitea. Baina hori baino haratago doan gauza bat da nire ustez eta gure ustez. Eta da, politika egiteko moduak ere aldatu egin behar dira. Eta guk uste dugu horretan ere ziklo aldaketa bat ere badagola. Ikusten ditugu hainbat espektakulo, ikusten ditugu hainbat antzerki, eta kontuz, nik antzerki asko maite dut, eta antzerki asko errespetatu dut. Antzerki txarra. Egiten ari direna momentu honet, uste dut badela zailtasun bat ulertzeko, ez dela bakarrik balore eta printzipioak aldatzen dihoaztela eta gehiengo elektorala aldatzen dihoaztela. Badela ere politika egiteko modu bat aldatu egin behar dela. Eta uste dut, eskuimuturraren eta eskubiaren igoera baduela zerikusirik era eta eskarrak egin duen, eta eskarrak eta eskarra ez den alderdi politiko tradizionalek egiten dituen moduen artean. Diozu ez diozula termino elektoraletan bakarrik esaten, baina egia da maiatzaren 28ko hauteskundetako emaitzak ezagututa puzten duzula batez ere argumentu hori. Uste duzu berresteko balioko lukela hauteskunde orokorretako emaitzek argumentu hori baldintzatu dezaketela? Ez dut uste, nik ez dut uste ziklo aldaketak egiten direnik momentu batetik bestera. Nik kanpaina osoan esan gu xirimirea ginela, mareak ere ikusten baduzu normalean poliki gotzen dira, gero badira fenomeno meteorologiko estremoak, ez? Baina ez, bada marea bat. Eukidezakena espresio ezberdina momentu ezberdinetan eta ziklo historiko ezberdinetan eta bar. Baina nik bai uste dut sakonean badagoela estrukturalki aldaketa bat. Nik sinisten dut hori. Hauteskunde hauetan berretxiko da. Nik uste berretxiko dela guk pasaren hauteskundetatik asko zere emaitza hobeagoak eukiko ditugula, botoetan ari naiz Euskal Herrian, eta ikusiko dugu tendentzia hori indartzen den ero ez. Eta gero torriko dira autonomikoak 3 probintzietan, baina guk berriro esaten dut eta askotan azpimarratu dut, ez? Osea, lasaitasun guztiarekin ikusten dugu hau, ez daukagu ansiedaderik, uste dugu hobe dela poliki jutea, baina ongi heltzea, ez arrapaladan jutea baino, ez? Baina helburua sikira izango da Kongresuan eta Senatuan ordezkaritza mantentzea. Bai, gabe, eta mantenduko dugu, ni ziur naiz hori horrela izango dela, eta segurazki aukera handia daudela igotzeko. Baina nik uste dut gau elektoral horretan bi irakurketa egin beharko ditugula. Bata da, ziklo aldaketa horren tendentzia estrukturala mantentzen diren, oda gu gora goaz. Eta gero kasu egin behar da gauza bategatik, porque normalean hauteskunde orokorretan, Espainiar Estaduko hauteskundetan, segurazki PP eta PSOEren botoa ere igotzen da, nolabait ere badagolako gure herrian ere jende bat estadu markoan nolabait ere mobitzen duna bere burua, ez? Orduan, ikusi behar da, hauteskunde bakoitzak zer erreflejatzen duen. Baina nik komentzutan nago Euskal Herria Bilduk eta Ezker Independentista beste gau magiko bat egiteko aukera izan duela. Beti ere ñabardura batekin, eta da, gauza bat izango dira gure emaitzak hemen eta Euskal Herriaren emaitzak hemen, eta beste gauza bada zer gertatzen den estatuan. Ze uste duzu pentsatu zela Pedro Sánchezek entzun zituenean Oskar Matuteren hitzak Radio Euskadin, pentsatzen dugu entzungo zituela, isil-isil hartuko lituzkela Euskal Herria Bilduren botoak, inbestidura saio batean Euskal Herria Bilduren babesa beharko balu? Nik uste dut, esan nahi dut, Pedro Sánchez, azkenean bada historia bat azken laburtetan. Eta historia hor dago, eta datuak hor daude, eta ekintzak hor daude, eta gertatutako gertaerak hor daude. Eta ze gertatu da azken laburtetan? Nolabait ere bloke bat osatu dela estaduan, aurrerakoia dena, babes eta politika sozialerako aukerak eman dituena, eta bar. Eta hor Euskal Herria Bildu egondu da. Eta guk uste dugu oso zaila izanen dela, eta hau paradogikoki bizi dugu, paradoja bezala bizi dugu, eta aipatu dut batzutan, ez? Eta da, ez dago Espainiar Estaduan gobernu horrerakoik ezker independentistarik gabe. Ez dago, datu bat da. Datu bat izan da orain arte. Ikusiko dugu ze gertatzen den. Baina perspektibak ematen duenaren arabera hori horrela izango da. Eta oso kuriosa da, porque Espainiar Estadutik alde egin nahi dugunok, gera espreski Espainiar Estaduan gobernu harrerakoi bat nolabait ere albideratu duguna 4 urtetan. Hori da dato bat. Orain, batzuk eta beste, kanpaina elektorala dagolako,
batzuk eta bestek uste dutelako politikagintza borgen dela, eta guk ez dugu horretan sinisten, gu sinisten dugu idealetan, printzipioetan, konpromisoetan, gauza batzuk eta bestek esaten dute, baina hemen badago dato bat, eta da, nola baitere, ezker independentistaren parte hartzerik gabe, eta gure botuek gehitu gabe, ez dagoela bloke aurrerako irik estaduan, eta estadua eskuin muturrera biratzen dula. Bueno, hori da datu objektibo bat, eta hori da ardura politiko bat guretzat ere bai, ez? Zurite ikarri egin zaizu edo, testu inguruan bertan, segida uztailean 23ko hauteskunde deialdia, xistu bisien iritsi zitzaigula, puntu horretan ulertzen duzu, alderdi sozialistak Euskal Herria Bildurekiko izan duen jarrera, zetarte batean izan du konvenientzia pixka bat, ezta, behar duenean deitu diolako Euskal Herria Bildurekin, eta ondoren biltzea ere kosta egin zaiolako. Nork eman behar ditu aurrera pausoak beste fase batean sartzeko? Baina horregatik esaten izune, hemen batzuk ulertzen dutela, guk ez dugu maite kakotzen artean politika konbentzionala. Politika, eta lehen horregatik aipatzen nuen, ziklo aldaketa ere izan behar dela ezkerraren ikuspuntutik bederen, eta nik uste denen ikuspuntutik, baina nik esaten dut ezkerraren ikuspuntutik, politika beste erabatetara egiteko modu bat eta aukera bat. Orduan, ez zaizkigu interesatzen alako eztabaidarik. Uste dugulako alako eztabaidek askotan hartzen dutela jendea, nolabait ere, heldugabeko jendea izango balitz bezala. Osea, jendeak badaki zer gertatzen da, badaki norekin zer gauzak egin dituen, eta badaki aritmetika elektoralak eta parlamentaria zeintzu diren. Eta nik askotan aipatu dut, eta guk askotan aipatu dugu, ez, guri gustatuko litzaiguke jantziagoa den politika maiuskuletan egitea, ez. Eta horrek esan nahi du, gu printzipioak ditugu, gu baloreak ditugu, kirala, eta badakagu proiektu politiko bat, guretzat oberena Euskal Herriarentzat, beste batzuk beste bat dute. Orduan, goazen egitera, eztabaida politiko jantzi bat. Bestea, borgen da, bueno, borgen askotan aipatzen nahi, ez, eta serie bat, segurazki jende askok ez duna ezagutzen, ez? Baina nik ez dut horretan sinisten, gu sinisten dugu, Euskal Herria Bildu utila izan behar dela jendearentzat, eta utila baldin bada, gero berdin zaigu esaten diguten, edo zen mespretxu, ez gaude interesatuak, ez eztabaida zikin eta lokatzetan egiten den batean, ez politika nolabait ere harin horretan, frivolitatez beteriko horretan, ez guk hitz egin nahi dugu proiektutaz, jendearentzat, jendeak dituen interesen araberako proposamenak egiten, hori interesatzen. Sánchezek lortuko balu berriz ere presidente izatea eta berrestea investidura bloke aurrerako jori, independentziaren gaiak, erabakitze eskubidea autogobernuarenak, pisu handiagoa izango luke, egia da orain arte, eta udalta foru hauteskundetan ere antzeko zerbait gertatzen da, baina lehen lerrotik zertxoait aldenduta somatu dugula. Bai, bitu, nik uste dut, guk printzipioak, idealak eta barren, hortik aratago ere, badaukagu gauza, uste dute merezi dula azpimarratzea, ez da koherentzia. Guk, ni jendeari askotan esaten dugu, ez guk egiten duguna esaten dugu, eta esaten duguna egiten dugu. Eta nik uste dut mereziko lukela guk egin ditugun gauza guztiak perspektiba horrekin ikustea, ez koherentziaren perspektibarekin. Gu investidura saioan, gobernu berri horri, guk aukera leio bezala definitu dugun aukera gobernu horri, hiru esparrutan esan genion ibili behartzela, bidea egin behartzela, ez? Politika penitenziarian, legalidadea aplikatuz, alor sozialean, eta uste gauzak egin direla, horretan, eta gauza importanteak, eta Euskal Herria Bilduk horretan bere ekarpen egin du, eta hirugarren gauza bat aipatu genuen investidura saioan bertan, esan genuen, Espainiar Estatuak badu arazo territorial eta arazo nazionala. Euskal Herria da bat, Katalunia da beste bat, Galiza da beste bat, badu arazo nazional bat konpontzeke. Eta suposatzen dugu, bere burua gobernu aurrerakoia duen horrek, bestera batetara formulatu behar dula, nolabaiteko irtenbide demokratikoa eta arazo nazionalei. Eta uste dugu, bigarren legislatura bat egongo balitz, hori mai gainean jarri behar dela. Presari gabe, zarata hundia atera gabe. Baina uste dugu eztabaida hori eman behar dela. Zen eta gu jarraitzen dugu izaten nazio bat, ez onartua, ez errekonizitua, eta bere erabakitze eskubidea ukatua duena. Eta uste dugu, nik uste dut Espainiare ezkerrak baduela arazo bat. Eta nire ustez oso arazo potoloa da. Eta da, eskubiak lapurtu dio bere aberria. Lapurtu dio bere aberria. Guk aberria dugun ezkerra bat gera. Euskal Herria da gure nazioa, gure aberria. Eta horrek,
nolabait ere termino progresistetan zer esan nahi du. Jendeak ulertzen dula txikian, gure nazioan, erabakiak eta proposamenak eta irtenbideak askoz ere utilagoak direla eta askok ere eraginkarragoak direla. Eta uste dut, Espainiar Estatuan, benetan, nahi baldin bada, benetako demokratizazio sakon batetara jun, nolabait ere, arazo nazionalari irtenbide demokratikoa ematen. Eta espazaio ematen, hori bete egongo da hor, arazo bezala, eta horre frogatuko du Espainiar Estatuan ez direla kapaz termino demokratikoekan ulertzeko Espainiar Estatua plurinazionala dela, ez? Gainako 27, udan sartuta dagoeneko, zuen proposamena krema antifasista, eta horren erantzuna EAJ-aren haserrea, batez ere krema horren Euskal Herria Bilduren Twitter kontua zabaldutako bideo horrek, eta milaka ikustaldi izan dituen bideo horretan, Feijóo, Abascal eta Aitor Esteban zaku berean sartuta, fascista taldean sartuta, horrek haserrea sortu dut, eta pentsatzen dut Aitor Estebanen kontrako hitz horiek ere entzungo zituena, zenituela, ulertezintzat, jota, onartezintzat barkatu. Bueno, nik gauza bat esango nuke, ez, niretzat ez da akats bat da, eta horrela esan behar dut, Aitor Esteban eta PNV alderatzea PP eta Vox egin. Osea, PNV ez da partio fascista bat, PNV gerra egin zuen, eta gerra antifascista bat egin zuen, eta zentzu horretan uste dut akats bat dela. Eta uste dut gainera guk oso garbi esan behar dugula jendeari, PNV ez da gure etxaia, arerio politikoa da. Eta guk gainera esan dugu, etengabean nahi dugula eztabaida politiko jantzi bat. Eta uste dut horretan akats bat dagola bideo horretan, ez? Badakit sekulako arrakasta ukidula, eta besteak beste uste dugulako, bueno, sare sozialak horrela funtzionatzen duela. Baina nik uste dut ez dela onargarria gure partetik alderatzea PNV, PP eta Vox egin, eta nik zentzu horretan, nire izenean gutxienez, eskatu nahi diet, ulertzeko hori akats bat izan dela, eta nik ez nuke sekula alderatuko PNV, PP eta Vox egin. PNV ez da PP eta Voxen berdina. Naiz eta PP eta Voxekin aliantzak egin gurik entzeko. Baina nik uste dut oso garbi utzi behar dugula, abertzale ikuspuntu batetik eta Euskal Herritar antifasista ikuspuntu batetik, nik sekulaz nuke esako Aitor Esteban ero PNV fascista dela ez delako egia. Eta niri egia... Baina ez duzu bideoa ezabatu, ez da? Pues ez dakit ezabatu duten ere, porque ez dut oso asko jarraitzen hori, baina nik uste dut akatsa dela berriro diot, eta nik uste dut hori ezin daitekela horrela egin. Etxera bueltan bizkor denboraz kanpoko biltzalako, baina beste kontu batzuk partekatu nahi ditut, gaur ekitaldia daukazuelako endaian txinkudi behatokian okerezpaldin banago, urak Euskal Herriera ekarrita, turra guztia enkazgora jarrita daukalako, eta horrere papera jokatu nahi duzuelako? Bai, nik uste dut, guk ekarpena egin nahi dugula toki guztietan, ez? Eta zentzu horretan uste dut gure posizioare jakitea ona dela jendearentzat, ez? Eta Euskal Herria Bildu askotan aipatu egiten dut, eta uste dut horrela frogatzen ari garela tresna bat izan nahi du. Osea, guk ez genuke zentzurik izango, ez da gure existentziak ez zuen zentzurik izango gu ez bagera, nolabait ere utilak eta eraginkorrak jendeak dituen arazoi aurre egiteko, ez? Eta zentzu horretan, nik uste dut Euskal Herria Bildu posizioa finkatu behar dula gai guztietan, finkatu dela garbi, batzutan oker egongo gara, beste batzutan ez, baina nik uste dut gure beste bertute bat dela argita garbi esatea guk zintzotasun guztiarekin egiten ditugula gauzak, jendean ganpentsatuz, eta jendeari zerbitzu bat eman, ez? Eta uste dut honetan ere, gure posizioa finkatu eta horrela egin behar dugula. Por cierto, bideoak hor jarraitzen du, Jarraitzen du bideoa. Ez da batu gai argitziarren ez, eta bota dudalako, eta... Neri etzai gustatu aipamen hori, eta uste dut EH Bildun ere egin dugun erreflexioa dela, guretzat berriro diot, akats izugarria da, gero ez dut dramatizatu nahi ere, porque hemen batzuk eta bestek sekulakoak esan dizkigute guri. Berdintzek, gu ez gera beraio bezalakoak. Nik uste dut akats izugarria dela esatea, ero pentsatzea, ero adieraztea PNV
PP eta Voxek bezalako alderdi bat dela. Ez da egia, gezurra da. Nik ez dut horrela ulertzen. Amaitzeko, eta segidu gainera zuzenean Gasteizera goazelako, Bai. gaur ertzaintzako agenteak berriz ere elkarretaratzea deitu dute, eta egia esan, hasiera baten eta kanpotik bintzat arriskutsu xamarrak diruditen mezuekin. Ez dakizu zer datorren, zuzenean gobernutik lehen lerrotik aldenduta dauden pertsonak zuzenean seinalatu dituztelako agenteak, eta egia esan, lan gatazka bera ez da ari oso itxura ona hartzen, Jaurlaritzak egindako proposamenari aho batez ez etzen diote, baina badirudi lan gatazkak beste bide bat hartu dela. Zer iritzi daukazu? Betu, ni etxe honetan orain dela urte batzuk, ez dakit zenbat urte dira, baina aipatu izan nuen, eta sekulako zalaparta sortu zuen, ez? Agian eredu polizialari buruzko hausnarketa bat egin behartzela herri honetan, ez? Bueno, eta sekulakoak eta bi entzun behar izan dituen. Baina eska ainagerikoa da. Nire ustez hor gatazka laboral baino asko zaratago doan gauza bat dago. Eta nik entzuten ditudunean asindikala gera, antialderri politikoa gera, markoiek nork bultzatzen ditu munduan eta Europan. Eta nik beti aipatzen diet, belaunaldi berri, hemen jendeak bizitza, kartzela, eta eman du Estatu Espainolean eta Europa osoan langile mugimenduak sindikatuak edukitzeko eta bozkan eskubideak egoteko. Orduan, ni esaten dut, kontuz horrekin, porque gauza hauek eta marko hauek erosten direnean, badakigu, alderdi politikoak ez badaude eta sindikatu ez badaude, zer dago? Zer dago horren atzetik? Zein dator? Baina sindikatuek marko hori erosi egin dute, hau batez eta sindikatuen horrean jarri dutelako, izenik gabe elkarrekin atare behar dutela. Porque sindikatuek ere, ez dut esaten kasu honetan, ertzantzaren sindikatuak, baina erreflexio bat egin beharko lukete. Eta da, zergaitik aldentzen da, bere oinarri, printzipioz oinarri soziala, beraiekiko, ez dut esaten orokorra denik, baina gertatzen da. Hemen bada estrategia global orokor bat, eskuin muturra gidatuta, jusapolek, juzil, eta hainbat sindikatu bultzatu, ez dut esaten hau konkretuki, hor daude atzean, eta horrek ze bilatzen ari dira. Eta horrek zer eredu polizialera ematen gaitu. Nik ero bat nator funtzionario publikoak eskubide osoa dutela greba egiteko, eta eskubide osoa dutela nola ez, bere baldintza laboralen inguruko hausnarketak eta nolabaiteko borrokak egiteko. Baina nik esatetena da, agian ez da heldu momentua, Euskal Herriko ikuspuntutik esaten dut, eta Euskal Herrian bada polizia autonomo bat 3 probintzietan, eta bada beste bat Nafarroa garaian ere bai, ez? Ez alda heldu momentua hainbat eta hainbat gauzetaz Euskal Herrian hausnarketa bat egiteko. Polizia ereduaz, telebista ereduaz, zaintza ereduaz, guztien ereduaz. Zergaitik ez dugu hori egiten. Niri politikak, iruditzen zait, baliogarri izan behar dela gauza horiek egiteko. Ez zerrendetan zein dijoan hausnartzeko, ero eztabaidatzeko, ez batek besteari esaten diona esateko, ez. Noiz hartzen dugu denbora herri honetan esateko? Euskal Herriak dituen erronka estrategikoen aurrean, noiz jartzen gera pentsatzen? Noiz jartzen geran ze polizia eredu nahi dugunarei buruz pentsatzen? Telebistari buruz, zaintzari buruz, eskubide sozialari buruz, euskarari buruz, hezkuntzari buruz. Nik uste dut alegin hori egin behar dugula, eta uste dut egingo dugula, gainera, ni baikorra naiz horretan. Herri honek jakin izan du hori egiten iraganean, eta jarraituko du hori ere, nik uste dut egiten etorkizunean, hori da gutxienez gure xedea. Bueno, mezu baikorrak beti ondo, garezketan maitzeko. Arnaldo Otegi, eskerrik asko, egunen Euskadira etortzea. Mi esker. Goizeko 10